Ermitaberri, elkartzeko lekua, aurkikuntzarako eta etengabeko irakaskuntzarako eskola. Non ikasleek, eskolak eta familiek egunero berritzeko lan egiten duten. Egunero askatasunez hasteko, baina gure laguntzaz. Irakasleen zein familien artetik heziketa emozionalean sinisten duen eskola. Entonces, claro, la educación emocional lo que nos permite es hacer una interpretación justa de esa conducta. Etengabeko prestakuntzan daude, anitza eta integratzailea. Non aur bakoitza bere erritmora garatzen den, eta sentimentuen irakaskuntza eta ulertzea errazten den. Hemen, batzuen eta besten arteko lotura sortzen da, eta errazari eta zailari aurre egiten ikasten da. Ermitaberrik pertsona gisa aurraren garapen osoa sustatzen du. Aurraren behar emozionalei, fisikoei zein akademikoei sentibera den eskola. Eskola gustora izateko, maitatua sentitzeko, entzuna eta egoki hartatua izateko. Ikastera animatzeko eta besteekin elkartzeko lekua delako. Kaixo, eguno! Guazen gila da? Si! Gainera, familiak eskolarekin harremanean izan daitezke. Bai gela bakoitzaren blogaren bidez, zein zuzenean tutorearen bidez. De ereduko eskola publikoa, teknologia berrien aldeko apustua egiten duena, komunikazio hizkuntza nagusia euskera duena, baina modu naturalean ingelesa eta gaztelania sartzen dituena. Egungo jendeartean oso garrantzitsuak. She didn't pretend, making a joke. It's making something funny. Me gusta y la escuela son mis compañeros, la compañía que me dan, tocar la flauta, plástica sobre todo. Ekintza ezberdinen bidez, herrian integratzea ahalbidetzen duena, non aurrek parte hartzen duten, tartean sartzen diren eta disfrutatzen duten. Lan bizitzarekin konziliazioak ere kezkatzen gaitu. Horregatik eskaintzen dugu haurtzaindegi zerbitzua. Auzolanek kudeatzen duen jantokia, aurren nutrizio beharrei erantzuten diena, eta gurasoei menuen berri eta aholkuak ematen dizkiena, etxean dieta orekatu batekin osatzeko. Eta txikienendako lokuluskaren espazioa. Azken finean, zer da gurasoendako haien seme-alabak ongi zainduta egotea baino garrantzitsuagoa? Eskola barruan baina eskolako ordutegitik kanpo haien prestakuntza osatzeko hautazko moduan eskolaz kanpoko jarduerak eskaintzen dira euskaraz. Dindaia Fundazioak gidatuta. Aurraren garapen osoaren ideia sustatzen dutenak. Gainera, eskolako futbol taldea dugu. Gure eskolan aurrak aur hezkuntzako lehen mailatik lehen hezkuntzako 6. mailara ditugun arren, hau ez da hemen amaitzen. Filosofia honek ondoan dugun askatasuna institutuan jarraitzen du. Non gure seme-alaben hazkunde eta garapen pertsonalarekin zein emozionalarekin jarraituko duten. Ermitaberri askatasuna. Adin ezberdinak norabide bera.